triste cálice. Bueno, gaur elkartu gara Gipuzkoako Asamblea Sozialak deituta eta nolabait RGIaren erreformaren arira mugimendu sozialetatikan, entitate sozialak eta sindikatuetatikan bultzatzen ari geran erreflexio horren arira elkartu gara. Gure aldarrikapena argia da, erreforma hori pentsatzen dugu pobreziarekin amaitzeko norabidean jarri behar dela, eta ikusten ari geran eta jasotzen ari gana da murrizketak eta nolabaiteko oztopoak baino ez diela etorriko eta aukera galdu bat bezala gertatu daitekela pobreziarekin amaitzeko gure herrian. Sí, se puede. Sí, se puede.